bailara honetan ikusirik berrikuntzak eta arlo ekonomikoak ze garrantzi daukan, hor gure apustu oso importante izan dela. Adibidez, sustapen ekonomikoaren departamentuko datuak esanguratsua dira oso Arrasate eta bere bailara osoan, Debagoienan berrikuntza eta sustapen ekonomiko kontzeptuetan 3,7 milioiko inbertsio egin genuen iaz, 2016 urtean, eta ikusten duzuen bezala horiek oso zifra potoloa dira. Hortik aurrera, guk egiten ditugun gainantzeko lanetan beti daukagu perspektiba ekonomikoa piztuta eta bizi-bizirik. Ez dugu aztu behar adibidez, guk martxan jarriko dugula ja proiektu bat aurten bertan Lanako rotondan. Hor, Fagor Arrasate eta Fagor Ederlan enpresek behar handia dituzte, beraz, azpiegitura ikuspegitik inbertsio bat egin behar dugu eta elkarlana bultzatu dugu udaletxearen eta Foru Aldundiaren artean. Denera 600.000 euroko aurrekontua dauka biribilgune horrek, Foru Aldundia jarriko ditu 400.000 eta udalak beste 200.000. Horrekin egiten dugun apustua da azkenean ikuspegi ekonomikotik enpresei erraztasuna eman, lehiakorrak izan daitezen etorkizunari begira enplegua mantendu dezaten eta biztan da une honetan kooperatibek ere bailara honetan dauketen pisua ikusita, garbi daukagu Mondragon taldearekin gure kolaborazioa oso estua izango dela hemendik aurrera ere. Arrasateko udaletxetik eskertzen dugu nola ez Aldundiaren laguntza, Markelek esplikatuko duen bezala, baliabideak bailara honetan ekarri dituzten baliabideak edo inbertitutako baliabideak izan dielako, oso potentziak ez da, eta bide horretan nahi genuke jarraitzia eta gure aldetik eskerrona eta guzti honek ekarri dezala aurrerakuntza, enplegua eta ekonomiaren hobekuntza bat.